Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin Zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaur prestatu behar dugu arraina zitrikoan marinatua. Gaur egun arraindegitan arrainak izugarrizko kalitateakin saltzen digute, orduen emaitza onak eta plater desberdinak prestatzeko aukera ematen digute. Arraina. Naiz eta erreken errekuperazio gaitasuna arrasa handia izan, haien etorkizuna hein batean gure eskutan dago. Behar dugu arraina zitrikotan marinatua. Orduen, eduki dugu arraina hau izan azukrea eta gatzan artean hozkailuan 12 ordu. Beraz, hori, eskatu dugu berriz ere arraindegian kendu azala eta ezurrak ere bai, eta filete hauek sartu dugu gatza eta azukrea. Orduen, 12 orduz dia pasatu direnean, atratu dugu hortik eta garbitu dugu gurean eta idortu dugu. Orduen, behar duguna da, behar duguna da arraina marinatua, behar dugu baratxuria, tipula, piperbeltza aleak, limak edo limoiak, edo biak, eta gero laurel edo erramu osto bi osto, eta xargota edo tomillo osto batzuk ere bai. Orden nahi duguna da, pizka bat, hasiko gara gure limak eta limoiak zatitzen, eta nahi duguna da, bol batean edo ontzi batean tartekatu arraina eta zitrikoak, baratxuriak, ingrediente guztiak. Gutxi gora bera, 8 zentimetroko piezak batuko ditugu. Tipula ere moztuko dugu. Tertze kapa bat, hasiko gara egiten. Eta gotare bai, eta piperrutza. Bai, piperrutza dugu. Txarbota ere tartekatzen dugu. Piperbeltzaleak ere bai.
hartuta, zapatuko dugu pixka bat, eta orain ja, jarriko dugu olioa eta ozpina gainetik. Eta hau izango zen gure platera. Osagaiak: 600 gramo arrai xerra garbi, 8 koilara gatz larri, 2 koilara azukre, tipul bat, limoi bat, 6 baratxuri zizter, 2 erramu osto, 6 xarbot adaska, piperbeltz aleak, 2 koilara jerez ozpin, 240 mililitro oliba olio,